Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, eta zure espirituarekin. Senide hori etorri izan humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu dezakegu. Erruke jauna. Erantzun honek haserretu zituen bizio batzarrekoak, eta haiek
hiltzea erabaki zuten, eta Herodes erregeak Joanen anaia Santiagori ez faltaz lepoa moztu zion.
festa giroan eta harako zaindari bertako festa ospatzen ditugun zaindariaren eguna, Santiago eguna, ari ospatzen. Eta horakotan gure herrietan entura izan duena gogoan eduki beti. Gure aurrekoek halako fede sakona izan dute. Eta bazekiten bizipen hori eduki zutelako beti, eta garai batean kasik erraisago sentitzen zela, goiko laguntza ezinbestekoa degula. Dena ez dagoela gure esku. Eta gure garaietan gizarteak aurrerapen asko egin ditu, eta esan genezake zientzia aldetik, teknika aldetik izugarrizko aurrerapenak ikusi ditugu, eta horietako asko bizia askoz ere hobea, erosoagoa, luzeagoa ere egiten dute. Baita ere, beti gauzak nola erabiltzen dira arabera, bizia kentzeko ere, izugarrizko esan genezake indarra daukate aurrerapen hauek, eta ikusten ditugu garrak, bilan zen txindizioak eta ze sarraskiak dira. Baina berez, aurrerapen asko, gizakiari hobeki bizitzea ekarri diote. Baina hala ere, jainkoaren premia beti hortxe dago. Goiko laguntzaren premia beti horren egongo da. Halakoa gerelako, jainkoak eginak gerelako, eta ahunak eta esan genezake mugatuak gerelako alde guztietatik. Goratzen gera, ez da bakea lortzeko ere, ez lortzen inondik ere, eta mundu mailan zer esan ez, jainkoaren laguntza bideti horretako. Eta gizakiak momentu batzuk izan ditzazke, sendoago sentitzen dena, edo dena bere esku londu balitz bezala, baina gero etortzen zaizkio besterakoak ere, eta bizitzarean gora berak eta izan ditzazkegu, eta lehengoek ederki zekiten hori, goiko laguntza behar dugula. Gu bakarrik ezin dugula. Eta horregatik beti zaindariak, gure parrokiako zaindariak samartu dugu, eta besteak Santiagotan, eta beti zaindariak bitartekari baitira. Jainkoa eta gure artean dauden bitartekariak. Azken finean beti jainkoak eskatzen ditugu, baina santu bitartekari baten bidez. Gure munduan betatzen bezala, bitarteko bat mundu eta beti horren oso gauza lagungarria da, gure lehengo jendek, gure euskaldunek eta ere guztietan bitartekari bat, zaindari bat erabaki edo aukera izan zuten jainkoarekin bitartekaritza lan hori egin zezaten. Eta gaurkoan Santiago ospatzen ari gara festa giroan. Hain zuzen ere, 12 apostoluetako bat. Jesusek 12 gizon aukeratu zituen berak egindakoaren eta esandakoaren testigurik zuzenenak izan zitezen. Eta batez ere bere piztuaren testigu izan zitezen. Eta 12 horietako bat dugu Santiago. Hain zuzen ere, bi seme ziren Santiago eta Juan. Bik arrantzaleak eta Jesusek bik aukeratu zituen bere jarraitzen izateko. Zerbait momentu berezietan, eta ohartzen gara, momentu berezienetan, Jesusek 12 horietatik 3 hartzen zituen aparte. Pedro, Santiago eta Juan. Esate baterako honian handian, azken afariaren ondoren, 3 horiek eraman zituen. Baina evangelietan zerbait aldean agertzen da, errealitatea hori. Eta beti berbereak dira. Esaten dugu, evangelioak Pedro, Santiago eta aparte hartu zituen eta mendi batera joan zena. Tabor mendian, transfigurazioa, edo honian beste zerbait horretan. Ohartzen dira, 12etan, eta 12ak Jesusen oso gertuko ziren, baina 12etan 3 horiek izan zirela gertukoenak. Pedro, Santiago eta Juan. Agertzen zen evangelioetan oso guzton, sutsua zena. Jesusek iztengo
bereari eta bere anaiari Boanerges abiztinen. Trumoiaren semeak, sutsuak zirelako. Eta alako karakterra zaukatea. Gaurko evangelioan agertu da baita ere, bere amaren aldiz etorren bat, bere ama joan zera Jesusen eskatuz, bata eskubian eta bestea ezkerrean eseriarazten bere erreinuan fiskalietan idare humano batekin. Jesusen eskatzen ez da iztugi, zer ari zera eskatzen. Baina, Jesuseko dena alako humorez ikusten zuen. Gero, Jesusen egidotza eta piztuaren ondoren, tradizio dionez, apostolu guztik, sakarak egizena, Jesusen eskatu bezala, zoazten mundu guztira eta zabaldu egin. Eta tradizioen arabera, Santiago erromataren Hispania provintzia etortzen da, penintxula iberikora. Hor tradizio dago, Zesaran guztan zegoela, horrego Zaragozan, Amabekina agertu zitzaioa, hilare bat eginean, eta horatu zera batzuk. Baina, edozen kasutan, badakigu oso denbora luzean, ez zela egondu. Gero, Jerusalenen martiri hil baitzuten. 12 apostoluetan lehenengo izan zen, martiri hil zutena, Santiago. Horrek ere, alako zea berezita, ez zunuki, alako bizi luzerik, baina bere horietan, bere aportazio ere egin zuen. Eta bere gorpua barku baten eraman zuten Finisterrera, Galizia, eta horrengo Konpostetan dago, bere Ionia. Eta denborarekin bilakatu zen, kristau munduan peregrinazio punturik importanteenetako. Esan genezake, hirugarren importanteena dela kristau unibertsoa. Importanteena du igabetik Jerusalem izango da, bertan Jesus hil eta piztu zelako. Bigarren punturik importanteena Erroma da, bertan San Pedro eta San Pablo lurperatuta daudelako, eta hirugarrena du igabe Santiago. Eta pentsatu izango zenbat jende joan izan da mendeetan zehar Santiago oinez, gaur besteetan, bide ezberdinak, eta gainera tradizio hori gure garaietan ere oso bizi dira. Gaur egun ere, jende pikikara Santiago bide ezberdinak, bide klasikoa, frantzesa, horregatik dutena, zilarren bidea, iparraldeko bartekoa deitzen zaiona, kostaletik dijoana, nik esan dut gero eta gehiago gaztea ditzenen, baina asko zazen bezala gehiago, baten da orain, egiten du orain, Santiagoko bide hori, kostalekoa, gero eta gehiago, horregatik bizi dago tradizioa. Gaurkoan batez ere bere bitartekaren zain eskatzen dugu. Fedean mantendu gaitzara. Berak fedea aitortuz, odola isurtzen gero agertu zen. Eta eskatzen dugu fedeotan mantendu gaitzara, gorde bezala gure fedea, eta Jesusen adiskidetasunean ere bizi gaitezela gure bizi osoan. Bera bizitu zen bezala. Zeruetara igo eta jakoiko eta guztiunaren eskuinaldean jarri dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena.
elkartasuna, bekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Eta eskatuko dugu, gaurkoa bereziki, harako gure herriaren alde. Festak, alaitasuna, elkartasuna, ekar dezaigula, eta modu hortan bizi daitezela bakean, adiskidetasunean, fedean, eska dezaiogun jaunari. Jauna ere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten eska dezaiogun jaunari. Entzuna eta ona bihotzez egiten dizkizu eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Garbi gaitzazu jauna zure semearen ekaldeko bataila salbagarriaz. Kristoren kaniza edateko, lehenengoa izan zen Santiago apostoluaren jaiegunean, opari atsegingarria eskain dezaizugun Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Santiago, Kristoren testigu kuttunak iragarri zuen zure semearen heriotza eta piztueratik datorren erreinua, eta bera izan zen apostoluen artean lehenengoa, jaunaren kaniza edaten. Beronen zaindari laguntzaz, gordetzen da sinismenak gure herrietan, eta zabaltzen lur osoan. Berau dute lagun, zuganako bidean erromes zene, zugana heldu arte, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Horregatik, jauna, aingeru guztiekin batean, orain eta beti goresten zaitugu, fede apalez abesten duzugula. Se
jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogi hartu eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok ontatik, hau nire gorputza bat da, zuentzat emango dena. Afalondoa berdin kalizan gurik berriz eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok ontatik, hau nire odolaren kalizan bat da, itun barri eta betiko horren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire odolari. Hau da sinismenaren misterioa. Biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputz odorak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora, Leon gure ita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta ediz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizteko itxaropenean handiran gure senideak eta hildako guztiak harritzazu zure orbegiaren argitan. Bereziki, zenetik hilako guztiak eta Antonio Ezeiza. Errokizak iztingoaren guk guztiok betiko bizitza eritxu dezagun jangoikoaren Ama Maria Oatxoarekin. San Jose bere senarrekin, apostolu santuekin eta gizadi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorez ditzagun Jesu Kristo zure senidearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko hori Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hitza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santua izan behiz zure izena, etorre izan
pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estu handietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. zure herriaren zaindari den Santiago apostoluaren jaiegunean. Hartu
izango gaitzazu beti zure babespean. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna